Gaur eta sei horrela liburua aurkeztu dugu, Ernai eta Aintzina gazta antolakundeok hainbat kide horiekin batera egin dugun liburua da. Berregarren urtorrenaren dinamikaren barruan, bulkada berrien garaia da dinamikaren barruan egin dugun liburua da. Eta uste dugu, ba hori, prozesu luzionen ostean, urtebeteko prozesuen ostean, ba bueno, badagola tresna oso oso baliagarri bat, gaur egongo gazta antolakundeko kideontzat, nahi etorkizuneko kideontzat, ba bueno, gure historia ulertzeko, gure historia ulertu eta etorkizuna begira, ba balio harria diren irakaspenak atera eta bueno, etorkizunari begira do hartzeko. Uste dut memoria dela mugimendu politiko ororen egiteko bat, ez? Uste dut mugimendu politiko bakoitzari dagokiola bere memoria egitea, beste inork egin ezin duen ariketa bat delako. Eta gure kasuan, areta gehiago, ez? Azkenean 10 urteko etendura bat, edo bentzat errepresio eta ilegalizazio fase bat pasa ostean, egia da, azken urteetako memoria hori edo transmisio hori apurtuta ez dugu esango, baina pintzatuta gutxienez egon da. Eta zentzutan, oso pozik gaude, gainera gaur egun bereztia da guretzako, gaur dirako justo 40 urte jarrai sortu zenetik, eta zentzunetan, gaur ere eman diogu amaiera bulkada berrien garaia dinamikari, berregarren urtorrenaren dinamikari, eta hemendik aurrera, egiten zaiguna da, 40 urte urren honetan batu dugun indar guzti hori, bai topagunetan, bulkadagunetan, bazkari eta farietan, eta baita liburu honen bidez, daukiguna da, hori eramatera, gaztetxetara, neska gaztaldetara, gure herri eta auzotara, ikastetxetara, eta horrela jarraitzea proiektuen alde.